Urtero bezala hizkuntza eskubideen egoeraren berri ematen duen txostena plazaratu du hizkuntza eskubideen behatokiak eta 2023. Urtean 9 eta 9 kexa jaso zituzten behatokian. Datu hauek eta bestelako hainbat landuko ditugu gaurkoan gurekin platoan dugun eta behatokiko zuzendari den Agurne Gaubekarekin. Agurne, kaixo eta ongi etorri. Kaixo, bai. Aipatu ditugu 9 eta 9 kexa jaso dituzue 2023. Urtean guztira 987 intzidentzia izan dira, ze irakurketa egiten duzue? Iazkoaren ze irakurketa egiten duzue? Bai, kontuan izan behar dugu, guk badugula zerbitzu bat, Euskararen telefonoa izaneko dohaineko zerbitzua, eta zerbitzu horretan, 2023an zehar, herritarrek Euskara erabiltzerakoan, edo Euskaraz zerbitzu bat, edo ondasun bat erostera joaterakoan, aurkitu dituzten egoerak helarazi dizkigute. Horiekin guztiekin txosten bat eratu dugu, eta azkenean 2023an ere ikusten dugu nolatan herritarrak baldintzatuak dauden oraindik orain Euskara erabiltzerakoan. Gero, egia da egoerak oso ezberdinak direla Euskararen lurralde osoan, lege babesa ere hor dugu, lege babes ezberdina dugu, egoera oso ezberdinak ditugu, baina batik bat lurralde osoan erabat baldintzatuak daudela herritarrak eta hizkuntzen arteko berdintasun ezarekin jarraitzen dugula, ez? Ze sektoretan eman dira intzidentzia horiek, intzidentzia gehienak bintzat? Bai, egia da, intzidentzia asko izaten ditugula eremu publikoan, baina batik bat ez, herritarrek ulertzen dutelako, nolabait ahaldunduago daudelako ere zerbitzu publiko bat euskaraz eskatzerakoan, gure kasu honetan Euskal Autonomia Erkidegoan gainera ofiziala den hizkuntza bat da, eta beraz, eremu publikoan, adibidez osasungintzan edo Eusko Jaurlaritzarekin lotutako tramiteetan, hor intzidentzia kopuru handi bat izaten dugu, baina ez kexa gehiago edo errealitatea okerragoa edo makurragoa delako eremu pribatuan baino, baizik eta herritarrak ahaldunduago sentitzen direlako. Dena dela, iazko datuekin edo, duela urte batzutako datuekin alderatuz, badirudi pandemia garaian izan zela goia jo zuela, jeisten ari da poliki-poliki, ez dakit posteko datuak diren, ala oraindikan kezka puntu hori baduzuen. Bai, guk eskatzen gaitu batik bat ikusteak adibidez espazio batzutan herritarrek zuzenean gero eta gutxiago erabiltzen dutela euskara, ez? Eta, askotan herritarren motxilan edo herritarren gain jartzen da euskararen erabilera hori, baina guk, azaleratu nahi duguna da, gero eta espazio gutxiago izaten ditugula edo baldintzatuagoak direla espazio horiek euskara erabiltzerakoan. Eta oraindik orain, nolatan herritarra, herritarrari euskarazko zerbitzu hori emateko bermea beti dagoela euskara ezagutzen ez duenak mugatua edo baldintzatua, ez? Hori bera aipatu behar nizun, ze aurkezpenean esan zenuten, herritarrek zerbitzu euskaraz jasotzeko geroz eta traba edo zailtasun gehiago dituztela, zenbatirainokoa da arazo hori zuenetzat? Bai, guretzat, oraindik orain kontuan izan behar dugu, hor dugula Espainiako Konstituzioaren espata, ezartzen duena ezagutzeko bete beharra dagoen hizkuntza bakarra gaztelania dela, kuriosoa da, gero esaten digutela euskara inposatzen dela, baina aldiz, bete beharra dagoen bakarra gaztelania dela. Orduan, orokorrean ezagutza ezak baldintzatzen ditu beste herritar batzuk euskara erabiltzerakoan, eta bestalde ere, azken urteetan eman diren, adibidez epaitegietatik etorri den oldarraldiak, edo bestelako oldarraldi mediatiko politikoek ere, eta herritar batzuen aldetik eta kolektibo batzuen aldetik izaten diren jarrerek ere, zerikusia dute herritarra animatu edo ez euskara erabiltzeko, noski, beti ere ikusita zailtasun gehiago sortzen zaizkiola euskara erabiltzen duen bakoitzean. Eta gainera, okerrezpanago horri gehitu behar zaio, zuek aipatu bezala, 2023. Urtean hainbat ekintza eraman direla aurrera, hobekuntza horiek edo, trabak jarri dituztela bidean, orain aipatzen ari garen hobekuntza horiek lortzeko, ezta?
Bai, hori da, azkenean, hizkuntza politika gure erakundetatik hizkuntza politika egin denean eta neurri bermatzaileak ezarri direnean, neurri horiek askotan epaitegietan bukatzen dute edo adibidez udal legea bera, udaletan euskara erabiltzeko eta euskara sustatzeko ezarri ziren hainbat artikulu epaitegietatik baliogabetu dituztela, eta guzti horrek noski eragiten du ere herritarrengan. Honen arrazoia edo, honen atzean dagoen arrazoia zein izan daiteken edo badakizue edo? Bueno, jakin badakigu edo uste dugu behintzat, eta da, hizkuntzen mailakatze hori, oraindik orain hor jarraitzen duela, gaztelaniaren nagusitasun horrek eta euskara, ofiziala dugu, baina beti ere bigarren mailako izaera bat ematen zaiola, ez dela berdintasunean, hizkuntzen berdintasun baten ez dela benetan gizartean sinisten, eta horrek azkenean horrelako ondorioak eramaten dituela eta horrelako jarrerak eramaten dituela aurrera. Epatu ditugu, epaitegieetatik etortzen diren, jartzen dituzten zailtasun traba horiek guztiak, baina beste datu esanguratsu bat, edo esaldi esanguratsu bat, aurkezpen horretan aipatu zenutena, uste dut, azken 10 urteetan, hizkuntza eskubideen aitortzen, salto kualitatiborik ez dugula eman. Errepikatu egiten direlako urraketa horiek urteetik urtera, edo zergatik gertatzen da hau? Bai, hori da, azkenean neurri bermatzaileak behar bezala ezartzen ez direlako, jarri nahi dugu kasua, adibidez administrazio publikoetan asko gertatzen dena, da herritarrei arreta ematen dion zerbitzu baten, ezartzen dute hainbat protokolok eta hainbat euskara planek ezartzen dute, euskara ez dakien langile bat badago arreta horretan, eta bilatu beharko duela beste langile bat euskara sartatuko duena herritarra. Zer gertatzen da? Praktikan hori dena delakoagatik, momentu horretan ez dagoelako o dena delakoagatik, ez dela horrela ematen, edo herritarrak zerbitzua berehala jaso nahi badu eta berdintasunean jaso nahi badu, esaten du, gaztelaniaz jasoko dut, Orduan, baldintzatze horrek, kezkatzen gaitu. Horren baitan, kexarik gehienak ere Eusko Jaurlaritzari bideratutakoak izaten dira, ez dakit horrek ere zer esan ematen du? Bai, zer esan ematen du, adibidez osasungintzan, suposatzen da osakidetzarekin guk hizkuntza hautatzeko aukera dugula herritar bezala, eta herritarrek hori da azaleratzen dutena edo, ematen didazu aukera hautatzeko, ofiziala da, osasun arretan gainera garrantzia du euskaraz jaso ahal izateak, eta hautatzen dute euskara, baino hala ere ez didazu bermatzen, Orduan hor ikusten da, beharrezko neurri bermatzailerik ez dagola, eta lege aldetik ere lege babes ahula dugula. Gero ez betetzen aurrean ere ez dela ezer gertatzen. Bestelako neurri sanitarioak edo bestelako neurri batzuk ezartzen dira, bestelako lege batzuk ezartzen dira, eta horiek ez betetzen aurrean, badituzte ondorioak, baina hizkuntzarenean ez. Dena dela esango nuke, eta zuk ere aipatu duzu, lurraldearen arabera aukera horiek aldatu egiten direla, zailtasun gehiago dago, esaterako Baxi Nafarroan edo lurralde horietan, ezta? Bai, egia da, alde batetik dugula, euskarak estatusa duena oso ezberdina dela lurralde batean edo bestean, eta hori nahitaezkoa da, hau da, ofizialtasuna ezartzea iruditzen zaigu lurralde osoan, horrek indartzen duela, baina gero bestalde ikusten dugu ere, ofizialtasunarekin bakarrik ez dugula ezer egiten, hizkuntza politika sendoak behar direla, egun dugun lege babesa ere, adibidez eremu sozioekonomikoan, enpresetan ez dela nahikoa, ez dagoela inongo lege bete beharrik multinazionalak adibidez ematen duten arreta saltzen dituzten gaietan, euskaraz eman behar izateko, eta dugu adibidez Euskal Autonomia Erkidegoan kontsumitzaile eta erabiltzaileen legea, baina hori ere ikusi dugu nola lausotu duten eta 2023an egin duten lege berrian bete beharrak hizkuntzarekiko aurreko legekoak baino murritzagoak dira. Dena, ez dakit negatiboki jartzen ari gara, ez dakit esan dugu, esan duzuelak salto kualitatiborik ez dela eman, datuk ere ikusi ditugu, zerbait atzera pausoak egin dira, baina aurrera pausorik egon alda.
Bai, egia da, herritarrek ere asko baloratzen dutela, norbaiteke euskarazko zerbitzu bat edo euskarazko dendetan adibidez errotulazioak ikustea, eta herri ekimenez ere batzutan lortzen dira aldaketak, eta gu geuk ere ikusten dugu, behatokian batzutan kexa bat bideratzen digogunean entitate bati edo enpresa bati, batzutan lortzen direla aldaketak, lortzen dela ere kontzientzian eragitea, eta aldaketa horiek ere, geuri ere ilusioa egiten digu ikustea, nolatan aldatu diren ere gauza batzuk azken urteetan, baina esaten nuena, beti ere muga batzuekin, eta horrek eskatzen gaitu etorkizunari begira. Aldaketa horiek, epatu dituzun aldaketa horiek eskerron bidez, gainera bideratzen dira, aurten okerrezpadimanago 49 izan dira, gutxi gora bera, datu positibo ere izango da, hori pentsatzen dut, ezta? Bai, egia da, kexak izaten direla gehienak, baina gero badu ere Euskararen telefonoak zoriontzeko aukera, batik bat lege bete beharrik ez duten enpresa edo entitateak zoriontzeko aukera, eta aukera horretan ere 53 enpresekiko adibidez zoriontzea edo jasotzea hori aldebikoa izaten da, batzutan beste enpresa batzuk ere animatzen dituztela euskarazko zerbitzua eskaintzera, badelako plus bat, balio erantzi bat badelako ere gizarte honetan euskara txertatzea eta herritarren arteko berdintasun hori bermatzea, eta gero herritarrei beraiei begira ere badelako nolabaiteko errekonozimendua. Gure bailarara etorrita, esango neko bailara euskalduna dela, ez dakit egoera behatokiari dagokionez, egoera gure bailaran zein den, datu zehatzik eta agian ez duzu esan, baina zein da egoera? Bai, orokorrean Euskal Autonomia Erkidegoan ematen den beste eskualde batzuekin alderatuta antzeko egoerak ematen direla, azkenean kontuan izan behar dugu zerbitzu berdina jasotzen ditugula, gero eta gehiago gure eskualdetik ere mugitzen garela, lan egiten dugula ere toki ezberdinetan, eta horre ere ikusten da bagian duela 10 urte edo 20 urte euskararen erabilera errotuago zegoen eskualdeetan ere, hor ere nolabait muga batzuk edo ezartzen ari direla, eta gero eta gehiago gaztelania edo erderetara jotzen dugun, hor dugu ere adibidez aisialdian gertatzen dena, eskualde honetan zein Donostian, zein Iruñean izan, adibidez zinemetan dugun euskarazko eskaintza ezarekikoa, pasaden urtean bertan, 2023an, uste dut, 3% ez zela heltzen euskarazko emanaldien kopurua ego Euskal Herriko zinemetan, orduan, azkenean, iparrego ikusten dugu denoi eragiten diguten antzeko egoerak ematen direla. Eta aipatu dugu, egoera horiek salatzeko, telefono bat duzuela horretarako, eta ez dakit, telefonoaz gain jendea, kontziente den, urraketa horiek salatzeko aukera dagoen, kontzientzia hori badagoen. Bai, horretan ari gara, guk hitzaldiak ematen ditugu ere, formakuntzatxoak ematen ditugu, bai egin izan ditugu ikastetxeetan, baina baita herri ekimen bezala, eta hori ere badelako bidea, aldaketak emateko betik gorako aldaketak izan behar direlako, eta alduntze bide horretan ere, guk geu ere, batzutan nekeza da, eta asko kostatzen zaigu, baina badela ere txip aldaketa bat, eta guk ere aurrera pauso bat ematea, eta ez dela zertan txarra izan behar norbaiti eskatzea zu begirunez tratatzeko, eta gure hizkuntza ere begirunez tratatzeko, Gurne Gaubeka, mila esker gurean izateagatik, eta ea datozen urteetan behintzat, egindako lan horiek, emandako aurrera pausu horiek hobetzen joaten diren, geroz eta kexa gutxi dauden eta datuak hobetzen joaten diren, eta segi berdin lanean. Esandakoa, mila esker gurean izateagatik. Hori da, eskerrik asko zuei.